Kaixo danoi, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet Hernaniko udalaren izenean gazte diagnostikoko inkesta bete duzuen gazte guztiei. Guztira, 569 erantzun jaso ditugu, eta bertan iritzi zein ekarpen ezberdinak bildu ditugu. Aurrerantzean baliagarriak izango zaizkigunak lanketa egiten jarraitzeko. Gure asmoa, gazteekin lanean segitzea da. Eta orain, udal teknikari zein adituekin lanketa hori osatuko dugu eta gure berri izango duzue.